Euskadi Irratia. Zenbatetan kantatu ote dugu? Bakarkak agian bai, baina batez ere Bakarka agian taldean, bai, ahots bakarrean, baina ez batez ere baita efektu taldean, bera lortzen. Ahots bakarrean ez baita efektu bera lortzen. Musika talde baten izenburuan idatzita ikusteak eman digu elkarrizketa hau egiteko lehen bultzada. Elkarrizketa hau egiteko lehen bultzada. Aldapeko Basque Latin Jazz taldetik Imanol Iribarne eta Pe Irigoyen, kaixo egunon. Harrapatu duzu etxistea? Arrituta gelitu ez genuen alakoik espero. Baina zuen taldeari egindako omenaldi bat izan da sarrera hau. Azaldu barko dugu zuen fiskatxo bat. Aldapeko sagarraren kantua zuen, nola? Bale ba. Eskerrak esaldia bukatu aurretik asmatu zuen. Kanonetik gutxi dugu eta hoxe da. Bueno, baina zuek horrela ibiltzen zarete? Zuen izenari men eginez, batek esaldia hasi gero bestea tartean sartu eta... Ez, hain besteako ez. Gaurkoan igual bai. Eta aldapeko sagarraren nola kantatu izan duzue historikoki gehien? Taldeka, banaka? Historikoki instrumentala izan da bestia. Gu hasiera batetik musika instrumentala egiten hasi ginen, da aurten eman dugu azken pausu hau ez, ahotsa sartzean taldian, diskan gehien bat, diskan zazpi abesti ahotsekin, zazpi abeslarikin grabatu deulako, eta hori izan da gure aurrera pausua bai. Baina aldapeko ze garrantzi izan du zuen bizitzan? Aldapeko, bazkaloste asko, aldapeko dia ordu txikitako aldapasko. Maitasun adierazpen ugari. Lagun kuadrilla handi bagera, eta asko gustatzen zaigu kantatzea. Egia da orain arte, gure saioetan, gure taldean, ez deula kanturik egin, korotxo batzuk bai, noizan behin gure... mikroa beste iesbide bat bilatzeko asmoz, baina, hoxe. Kantua bera, aldapeko sagarraren egia da oskorrerena dela agian ezagunena, baina Madonak berak ere interpretatu zuen, kalakani esker, zuek zergaitik aukeratu duzue zuen taldearen izenaren lehenengo hitza izan dadin? Horren errua pixkat nik dut, Holandan sortu nolako taldean ikasten neonlarik, taldekide batzuk han ezagutu nitun, eta han sortu nun, da gero, Euskal Herritik beste batzuk konbidatu nitun ara, eta han hasi ginen bisaio egin gintunan, da gero, hemen jarraitu dugu ez, eta lehenengo kontzertuan indako abestietako bat, eta potentena aldapeko zan da zen. Aldapeko izena jarriko taldeai. Segurazki txukun idatzita zeon bakarra. Hori ere onartu da. Eta Holandan ginen, han inorrek etzekin euskera, eta pixkat onomatopeiatik ere pixkat badu, eta aldapeko, eta jendeak errez ulortu zuen gainea, eta ez da, beste igual, hitz euskaldun batzuk igual, zaiagola pronunziatzeko. Imanol, Holandan abiatu zenuen proiektua, baina beste kideak ere euskaldunak ziren, edo bazen ukaten tartean despistaturen bat? Bertan, taldean daude bi valentziar eta andaluz bat. Baina, karo, haiek han ez autu nitun. Gero ja, hemendik eman nitun beste batzuk, hanin batzuk han ematu zian area juten, han denak ez autu zian. Despistatuna txistularia, ara joan zela, kotxea instrumentuz eta... Txistua dultzaina, trompeta dena emantzun, eta zen genuen, a ber, denak atea, eta andaluza, ¿qué es eso? Txistua da, besteak da, eta hortxe. Aldapeko Basque Latin Jazz taldeko kideak zarete, Peiozuk aizezko instrumentuak jotzen dituzu, batez ere txistua, eta Imanol, zuere ikusi zaitugu aizezko instrumentuekin, baina zuen teklatuarekin aritzen zara, ez? Ekarpenik handiena horre egiten duzu. Bai, taldean kontzertuetan mentzat pianoekin aritzen ez bai. Eta gero, aipatu diguzue, ahotsetan batez ere egin duzuela aldaketarik handiena, azkeneko disko honetan sartu dituzuelako ahotsak, beste taldekidek instrumentuak jotzen dituzte? Baitugu bi bajista, lehen aipatu dugunagatik, bate oraindik Holandan bizi da, eta kontzertua egiteko nahiko zailtasun izaten deudenak juntatzeko, orduan baitugu Patricia Mantxeño, bertan bizi dena, Valentziarra, eta Arkaitz gure bastarrika hori da gure azken horreko fitxaje izan du dena, eta oso txukunak. Gero baterian daukagu Manu Pinzon, Huelbarra bea, Madrien bizi dena hauen bintzat, Eba Katala ere, Valentziarra, Madrien bizi dena, orduan biak paken etortzen dira Madrildik kontzertua daudenean, kongakin, eta konga bateria da denak kotxean sartu, eta venga. Eta gero ja, ditugu hiru nafar, Asier Ardaiz Iruñarra trompetan, Álvaro Jarauta tromboian, eta Inigo Korao tromboian ere.
Entzungo dugu, orain ja bai, Ainhoa eta biok egin dugun esperimentua alde batera utzita, entzun dezagun Aldapeko Basque Latin Jazzek txukun grabatutako kantu berri bat. Imano Liribarren eta Peio Irigoien Aldapeko Basque Latin Jazz guk egia esan taldearen izenarekin jolas egin izan dugu eta katiatu gara lehendabizikoan Ainhoa. Baina hor badago informazio ateratzeko mami gehiago, ez? Basque esan duzu, hori ulertzen dugu zerbaitik dan. Latin? Barkatu, Basque horrekin danak konforme. Bai. Bueno, Basque, garai hartan Rotterdamen Imanolio Cruz zaion, haizu, Euskaldunetik honek zerbait izan bardu, eta hauek ulertzeko moduan. Aldapeko, baina jendeak ere, han bertan aldapeko ere etzuen ulertuko, zertzan bentzan, ez? Deskripzio txiki bat jarriko jau taldeari, Basque Latin Jazz. Basque, musika euskalduna ite genulako. Ordenak ere izango duela garrantzia pentsatzen dugu, beraz, da Aldapeko, Basque, gero da Latin, Latin. Latinizatzen ditugulako, gure oinarrizko doinu, melodiak eta dantzak eta oso gureak ditugunak, beste... Musiko latinora pasatzen dugulako beste buelta bat eman. Musika bai. Eta jazz, improvisaziotik ere badu, ala? Eta, bai, bastante. Harmonietatik hasita jazz harmonia komplejuk eta azaltzen dianetik, gero improvisazioak ere bastante izaten dira. Gero zuzenean gehiago iten ditugu diskan baino, pixkat... abesti oso luzeak ez egitearren, baino bai. Esan dugu disko bat orkestera etorri zaretela, baina hori gezurra da. 2 disko orkestera etorri zarete. Bai, hori da. Bai. Da, disko bikoitza, marabilosua. 2 disko, hori da, disko bikoitza, baina izaera ezberdineko 2 disko dira. Bai. Naiz eta pak batean aurkeztu dizkigu zuen. Azken, Aldapekoren evoluzio bat da, ez? Aurrekoa, instrumentala izan zen, hau ere instrumentalki hasten da, ez? Lehenengo diska instrumentala da, horren errua edo peiok dauka txistua dala protagonista. Hasiera baten txistuak taldean ez zuen besteko protagonista. Ez zan hain protagonista ez, baina pixkanaka kontzertutan eta bere hueko aiten juntzan. Egin duzu peio, hazi egin zara, oze pasada hor. Lehen aipatu eta zein zenun txistua mai gainean jarrita, bai, efectivamente. Golpe bat eman. Eta esan, aizu, ze gertatzen da hemen, ze gertatzen da. Bai, egia da, bide hori hartu dugula, ezta? Txistuen errepertoriotikan doinu batzuk hartu eta eraldatzen joan, guztiz beste zentzu bat eman ez da doinuei. Badugu banakoa bezalako dantza bat, soka dantza hainbat ataletan, gure herrietako askotan egiten den dantza, eta atal ezberdinak dituena, eta egin duguna da, bakoitzari toke berezitxo bat eman. Lehen diskoa, Iribarrenetik, hori Imanol zurea zela esan dezakegu? Bai, nire barnetik ateatzen zen ideia zalako, ez? Irian neon ere, nik Euskal Herritik emanun musika, eta irian eraldatu nula esango nuke, bertan ikasi nulako nik jazza ikasten neon, eta baita musika latinoakin hasten garai hartan, eta pixkat hori denakin, Iribarrenetik sortu nun. Itz jolas egiten ez. Baina, gero peiori ere esan nion, beha, pixkanaka importantzia hartzen juntzan enean ere,
zergatik galdetu ez dute, da beak ez du baina, publikoak, kontzertu guztietan publikoak peiokin gatzea lako. Bai, txistuarekin, baina, peio, da mundua guztia, bukaeran, peio, bai. Zerbait izango du, txistulariak edo txistuak ezak, baina. Eta duzu, dantzata jo batera, edo ze... Bai, nik egia esan ezin dut kieto. Ezin dut kieto. Eta gero ja, kantatzen jarri genunean, ja, abesti bat, ja, hasieran bisa kantatzen hasi zan, eta bisakin bakarri ja jendia jaztoratuta. Eta horretik esan nien, bigarren diska, pixka tildo beretik jarraitzeko, Irigoienetik izango da. Baina gero, sortatu zitzaigun, ahotsa ere sartuko diogu, eta orduan, horretik bit diskatan banatu dugu gure lan azkenen. Ja, ondo esplikatzen ditugun gauzak, Irigoienetik, diskonen erdia da, Iribarrenetik aurreko lanaren jarraipena. Bai. Eta plazara, ja zer da... Plazara da... Peioren... Ez, peioren ez. Peioren festa zen Irigoienetik. Nahikoa izan du, ja. Eta plazara da guztion festa. Azkenean martxa eman diogu taldeai, gioz eta kantu dantzagarriagoak, beste esparru batetik joan nahi genuen, eta, gure ibilbide musikalean batak zen bestiak izan ditugu kolaborazio pila bat jende askorekin, eta, gehien bat Iribarrenek, eta santzun, saiatuko behazoze kantatu egiten, eta telefono hartu, haizu, animatuko altzera, bai, ez, bestia, eta hoxe. Egia esan nik uste nahiko errexea izan zela, ezin, Bai, eta gehien bat ideia ere, antzokitan asko jodegu, eta, jende askora igual ez geha iritsi, batzut bai, eta, entzuten gaitun jendeak gero errepikatu du, eta, badazkagu jarraitzaile sutsu batzuk, bai, fidelak, baina egia esan, plazara honek ere, plazara atera nahi degulako dantzatzera, esan nahi du, besti dantzagarriko dialako ere, ahotsakin, azkenen letrarekin, ez, arma hundiago badakago jendeai helarazteko, eta pixkat hortik dator ere. Hasi gaitezen Peioren ikuskizunarekin, Irigoienetik. Peio, zuri galdetu beharko dizugu batez ere kantu ben inguruan, naiz eta hemen ja latin etiketa hori sumatzen ari garen, Entzuten ari garena sokadantza bat da, txistuta dan bolin soil batekin askotan joa izango duzu. Zuk txistu ikasketak Irunen egin daltzen dituen? Irunen hasi nituen, bertako musika eskolan, eta geho pixkanaka, burua pixka gehiago sartzen hasi nintzanen, Donosti aldea egin nuen eskursioa. Eta Donostin, dena desamarra dago, animatu nintzen eta desanimatu ere, bai. Izaten dira, urte zail batzuk ez dakizula zezkiz ere egin, eta esan, nik nahikoa dut, nik kalean ibiltzea gustatzen zait, jotzea, eta egia da, txistuaz gainere trompetarekin asko ibilia naizela, eta ez diot inoiz jotzeari utzi, baina bai ikasketak utzi nituela alde batera. Ingenieritza bat, eta historia ikasi nituen, eta gero esan hona izue. Nik faltan botatzen dut, eta orduan bai hasi nintzela da pixka serio, eta musikenen egin dituen ikasketak, goi mailakoak, eta gaur egun, esan ezake txistuak bizi naizela, hori gauza polita da. Bai. Eta txistu pieza hauek diskoan sartzeko aukerak eta horretan, taldekideekin zenbaterainoko adostasuna lortu duzu, edo zergatik aukeratu dituzu pieza hauek? Ondoren moldatzeko erraixagoak zirelako, edo... Bai, a ber, Iribarrenekin konplizidade handia dakat, eta bera da normalen kantuen moldaketak eta buelta hori ematen joana, bera da buru pentsante esaten dena, bino, egia da, errepertorio hontan sakontzerako garaian, hartu eman handia izan dugula. Eta hori galezu ja nahizu, ze iruditzen zaizu, hemendikan ze atera diteke, zerrez? Nere aditua, esan genuke. Gainera, lehenengo diska,
da, bueno, nire master amaierako lanaren ondorio bat, ez? Eta masterrean, bueno, euskal musikari buruz eritu nintzen, erritmo latinoak, eta bueno, aditu desberdinak behar dituzu investigazio lan bat iteko, eta adituetako bat peio zan, beksatzen baina, nik nola izango naiz aditua da, baina niretzako euskal musikan aditua zea, eta behi galdetzen nion, ez? Eta horretik gero errepertorioa aukeratzeko garaian ere, abesti batzuk nik aukeratzen ditut, ez dizkiot inorri konsultatzen, baina beste batzuk, txistuaren kasuan, txistuaren repertorio tradizionaletik hartzen ditugu. Eta oso gurea dugu, adibidez okadantza, ni irundarra izanik, izaten da gure festen hasieran, bertako dantza taletako batek gureak kemenek egiten duen saiorik garrantzitsuenetako. Horrek badu zerbait, esan genuen mostra. Atal asko, erritmo eta melodia pila bat, honek materiala du sobran, gauza politia matiteko eta hausiatea da, eta egia esan oso kontentu. Ze polita, ere Imanolek Peiori deitu dio aditua, eta Peiok Imanoli deitu dio buru pentsalaria. Bera da nire buru pentsalaria. Horrek esan nahi du ondo guztartzen zaretela. Bi aste da piko egon gehauen Kuban gela berdinan loiten, da, bueno, igual... Eta horrenik ere elkarri hainitz politiak esaten dizkio. Posible ziteken ja, erabat aserra itzultzea. Zu jozazuzuk sokadantzan, nahikoa dut, baina ez, horrenik ere molatzen ja. Egingo dugu plazara pixka bat? Noski. Goza. Naiz eta hilkoan intzoe, badaukat bihotzian hainbat atxekabe. Maite bat maitatzen dut, baina naren jabe, sekulan izateko esperantzi gabe. Maite bat maitatzen dut, baina naren gabe, sekulan izateko esperantzi gabe. Plazan, kasu honetan plazan ja kantuan jarri dituzue, hainbat kantari, esango dugu, musikari, artista, kasu honetan Arkaitz Bastarrika entzuten ari gara, Tiktara taldeko abeslaria bera, baina tartean dira beste mordoxka bat ere. Bai, Xabi Solano, Ixiar Jauregi, Asier Gozategi, Frank Delgado, Ines Osinaga eta Thierry Bizkari. Konta eguzu nola izan den hauek aukeratzeko prozesua, ez dakite kantuak aukeratu eta eure irakutsi diezuen ondoren, ala aurretik ere askatasunik eman diezuen, bakoitzak pixkat berea zer nahiko zuen aukeratzeko. Ez, behiek gutxi aukeratu dute, egia esan. Guk aukeratu ditugu behiek, baina gehien bat ere, artistak bilatze genitun, baina, azkenen bakoitzak aldapekotik ere, gure ibilbidea dakagu, ez, musikari bezala, proiektu desberdinetan lan indegu. Eta, nik partikularki hauetako batzuekin ere lan egin dut, eta orduan batzuekin harreman profesionala izan dut, beste batzuk profesionaletik ara ere jundiala eta lagunak diala, galdetu nien, kantatuko aldezu da bestiren bat gure urrengo diskan. Eta, baiezkoa oso errex emantzia den batzuk, beste batzuk nahiko errex ere, egia esan, eta oso pozik. Orduan, abestiat planteatu, da batzuk igual nahiak zen besteren bat edo, baina egia esan ia denek, Ez ezkoren bat geratu da hor zintzilik, urrengo lan baterako? Gustatuko litzaiguke jarraitzea artista gehiagokin lan egiten, noski baiet. Eta zer egin zenituen, egunean bertan estudiora gonbidatu eta grabatu zenituzten ahotsak edo? Bai, lehenagotik, abestiak, gure maketillak, etxean egindako gure ideiak eta bidali, eta behiek, pixkat, abestia ikasteko eta barneratzeko, baina gero guk estudian grabatu genitun, eta gero behiek etorri zian. Eta behiek, zehonakin horren gainetik grabatu zuten. Eta Frank Delgado bat da, pixka bat atentzio ematen duen izen horitako bat, musikari kubatarra, nola iritsi zen zuen gana ba? Izan ginen hemen urri aldera egon duzan, Euskal Herrian, eta gero Europan zehar jiratxo bat egiten, eta bertako Kubako La Bombilla Berde izeneko taberna baino zoze bereziagoa da, bertakoa da, alako euskal etxe antzeko bat, eta haiekin harremanetan ibiliak ginen, eta honea etorritakoan lagunduko algin nion.
kontzerturen batean, gure musikaekin, eta noski, animatu ginen, egin genituen bertan kontzertu batzuk. Bai, eta behakin kolaboratzaile bezala. Beak ja bere bi musikari zituen, baina bueno, aldapeko taldeko batzuk joan ginen jotzea beakin. Nun egon zineten? Errenterian izan ginen. San Aretoan, eta gero Kafe Antzokian ere. Bai. Eta gero buelta etorri izan. Bai. Hau ez da doainik, hau ez da horrela, Bai, hoixe, eta gustu asko etorri izan gainea, Nere etxea kantua kantatzen du, kantu berezia, oso berezia, eta letrak ere badu zer esana, diskontako bakarra euskeraz kantatuta ez da ona, eta berak, hoixe, bere ahots kubano infable horrekin, biziki ongi datea du. Por la mañana tú la verás en la colina descansar y con el sol deslumbrará. Por la mañana tú la verás en la colina descansar y con el sol deslumbrará. Una casita blanca y clarita con agua de su manantial, en donde vivo tranquilamente como un perrito guardián, porque este es mi hogar. Kosta egiten da zieran ze kantu den ere ulertzea, edo antzematea, bai, hau da. Baina, behin harrapatuta nik uste ja, dine etortze zaigola. Bai. Itza gaina, banan aztertzen hasita, eta bai. Nire etxea. Nork itzuli du? Letra? Nik eta Nadia Diez Korbeiak. Biak gaitu gaur buru belarri, hau hobeto, hau bestea da, azkenen, nik uste zehose txukuna atea dela, eta esanguratsua ere, esan nahi handikoa. Aipatu duzu, Kubarekiko lotura, bai diskoarekin, nabarmena da, Frank Delgado entzuten delako, eta esan duzu ez da, Kuban izan zate, jazz jaialdi batean? Bai, hoxe da. Gonbidatu gintuzten Jazz Plaza Festivalera, nazioarteko jazz festival bada, eta izugarrizko esperientzia izango da, gauza dian bezala. Bai. Bigarren aldi izan deten, ez? Kuban. Aldapeko bezala lehenengo aldia. Lehengo urtean izan itzen, ikasten gehien bat, han piano klaseak eta hartzen, Alejandro Falcon pianistakin, bertako pianista handinetariko batekin, eta, han ikasitakoa gero, disko honetan isladatu dugu urte honetan, gero aukera izan dugu berriro ere, area juteko, gure erakustera. Bai. Eta erreparorik ez du ematen? Ola, Europarrok egindako doinu latindarrak Kuban erakusteak? Hasieran bertigo pixkat bai, ez dizu, ez esango, baina komplejo gabe jungera ere bai, azkenean gu gurea eramatera jungera, bakigu area jutea eta esplikatzea nola egiten dian kantu kubanoak eta holakoik, ez digola zer erakutsiko. Ez digola zer erakutsiko, baina joan ginen gure doinuekin, euskaraz kantatzeko aukera izan dugu, txistua holtza gainean jartzeko aukera, eta hori guretzako gauza handia izan da. Eurak zer zioten? Zerekin zeuden harrituta batez, ere instrumentuekin? Gehiena txistuarekin harritu dira. Peio ikusita holtza gainean da, kontre agujero. Pero puedes hacer todas las notas. Pues saiatzen gera. Egia da, beraiek badutela, beraien musika tradizionalean, dituzte flauta doinu batzuk, flauta hotxak eta antzekotasunetik zerbait badutenak, baina bi eskuekin, ez esku bakarraekin, eta horrekin harrituta gelitzen ziala, baina oso ondo, oso konten. Harrera oso nahi zen dugu, Behekin, gaina bertako musikarekin ere partekatu izan dugu, estenatokia. Frankek gurekin jodu
bere bertan, kontzertutan, 2 kontzertutan gukin izan da, gure abestia kantatu du, eta bere abestiare jotzeko kera izan dugu, oraingoan ja lana borobildu deu, eta gero Alejandro Falcón ere, kontzertu batean gurekin igozan estenatokira, da, revoluzionatu zigun dena, da, bai. Diskoan murgelduta pentsatzen dugu buru belarri izango zinetela, azken hilabetetan, zuzenean ahotsa Naia Bailek jarriko du. Nola irudikatzen dituzu, zuzenekoak? Instrumentu aldaketa askorekin imaginatu behar ditugu, edo oso fidela izango da, diskoan entzungo dugunarekin? Ez, aldegun fidelena izango da. Instrumentuak eta berdinak izango dira, gaina gure soinua hortxe dago, ez? Eta txistuak ere daka bereizgarritasun hori. Baina, abesti batzuk igual tono zalatu behar izango ditugu nahiak abesteko, azkenen, gizon hautsakin dian abestiak. Goxo kantatzen du, baina, pixkat bere neurrira ere sartu beharko ditugula. Hori da. Eta, bai, plana hori da. Abesti guzti hauek defendatzea, hainbat abeslariekin grabatu duzunean, ez da erraxa izaten. Baina, hortarako todoterrenoaren nahia fitxatu dugu eta izugarri ondo ingo du segura. Eta badakigu kubatarrek ongi hartzen dituztela errespetuz egindako zuen doinuak, euskaldunok, horrelako doinu latindarrak zer moduz barneratzen ditugu? Euskal kantuei egindako moldaketa. Doinuak, igual gero erritmoa asko gaina intentzio honakin, eta ni oitako bat, dantzatzen jarrita intentzio honakin, gero ja igual praktika, Hortan badugu asignatura pendientea. Egia da dantzan, masterclass handia egin dugula Kuban, baina... Da taula gainero beto, momentuz. Bai, hori egia da. Alarean ikasi dugu ere, estenatoko gainen ere dantzatu behar dela. Eta irrifarrakin denbora guztien. Eta hori asko kostetzen zaigu hemendikan, baina ikasi dugun lekzioa da, eta nik uste, hori taularatzen saiatu behar gala, baina bai. Taularatzen duzunean zuek imaginatu, lasai guk oinak ondo izatuko ditugu lurrean, baina lepoa beste inork ez bezala mugituko dugu, Zegerria, ez. Basoa bai. Imanol Iribarren eta Peio Irigoyen Aldapeko Basque Latin Jazz taldeko kideak eskerrik asko bisitagatik, hementxe zuen lan bikoitza Irigoyenetik plazara. Eskerrik asko, gozatu izan da. Eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Neska mutil gaztiak dantzatzen jarraitu, lotxa hori galdu dantzatzen jarraitu. Aienen, nik ere nahi nuke, aienen, salsa eta merengue. Aienen, nik ere nahi nuke, aienen, salsa eta merengue. Baratzeko pikuak hiru txorten Baratzeko pikuak da porru patata. Baratzeko pikuak gerra tapakia.